Gaurkoan kolaboratzaile batekin egoteko aukera dugu, Aitor Etxarte Berezibarrekin, Nafarroako Eskola Kontseiluko lehendakaria. Hemen izan genuen orain dela aste batzuk, eta hezkuntza eta espazioa batzen zituen gaia erdigunean jarriz, jardunaldi batzuk antolatu zituztelako. Eta egin eta gero hemen ebaluaketa egiteko daukagu. Arratsaldeon. Baita zure. Zer moduz? Primeran, hemen zuekin. Zer moduz joan ziren jardunaldiak? Beti antolatzerakoan beldurra dugu, edo urduritasuna gutxienez ezakigolako ze punturaino emango dugun aldez aurretik eta ilusioz antolatu duguna, eta nik uste dut, luze, gure jardunaldiak beti oso luze antolatzen ditugu eragile askorekin, eta nik uste dut emaitza, orain aukera izango dugunez, oso interesgarri izan dela. Horrekoan komentatu genuen, baina kokatzeko ze garrantzia dauka espazioa, edo nola eragiten du espazioa hezkuntzan? Beti esaten da, hezkuntzan badirela bi eragile edo bi faktore oso garrantzitsua direla espazio eta denborak. Eta gezurra badirudi ere, guk espazioen inguruan antolatu dugunean oraingo honetan ez genuen ez da ere denborak kanpoan utzi nahi, baina garbi dago bi aldagai horiek, zentzu bat edo bestelakoak ematen dizkiotela eguneroko jardunei. Honek ez du esan nahi, halako espazioetan ezinbestean horrelako gertaerak izanen direla, baina garbi dagoena da, neurri handi batean espazioak baldintzatzen duela ondoren bertan egin daitekena. Ez bakarrik hezkuntzan, baizik eta arlo askotan, ez? Hala da, eta horregatik zuzen ere, gure ikuspuntua jardunaldi honetan ez da izan gela, ikasgela isolatua, edo eta ikastetxe isolatua, edo jolastokia, baizik eta eskola bere testuinguruan, hirian, auzoan edo herrian kokatuta. Dinamika horretan osoan ikusi behar dugulako, benetan zer gertatzen den hor, ezta? Jardunaldiak horren arabera antolatu ziren, ez? Hori da, bai. Horre, zalantza hondiek izan genituen, ze egia esan da faktore asko horre elkar gurutzatzen dira, batek izango luken bezala, ez dakit ostopila baten itxura hartzen duelako horrek, ez da, hor geruza asko daude, eta geruza horiek askotan nahaztu egiten dira. Azkenen erabaki genuen hiru ardatz nagusi hartzea, bata zen hezkuntza eta natura, garbi dago, eskolak oro har gaur egun bizkar eman diola naturari, hiriak egin duen bezala, ez da? Eskolako espazio dira, esango nuke oso abiotikoak, ez dago bizitzarik, dena da porlana edo halakoa. Bigarrena zen nola lotu arkitektura eta eskola, hau oso gai garrantzitsua da, ze orain arte oso topaketa gutxi izan ditugu, eragile ezberdinen artean espazioak diseinatzerakoan edo berdiseinatzerakoan, eta hirugarrena zen, zalantzarik gabe, lehen aipatu dugun bezala, eskola bere kontestuan, hau da, hirian, herrian, edo, eta ze jokaerak dauden hor, ze orain arte batek pentsatu badu, eskolak hor burbuila bate osatzen duela, testu inguru zabal horretan, garbi dagoena da, errealitateak ez digula hori erakusten, bezik eta kontrakoa, guztiz bat egiten dutela, nahi edo ez. Eta, hau ez dakite, baina nik badut ideia buruan askotan, edo garai batean behintzat, eskolak hiritik kanpo jartzen saiatu egin direla ez dakit. Hori badago zentzurik edo... Ez hori bakarrik. Oso gutxitan, orain arte esango nuke, aztertu eginda eskolaren papera hirian. Eta ze funtzionarideak dituen. Ez hori bakarrik. Askotan, biztan da, Nafarroaren kasuan adibidez, urrutira joan gabe, eskola bat egiterakoan beti udalak eman behar du orubea, berak eskaini behar du tokia, bai? Eta ondoren, administrazioak, kasu honetan Nafarroko gobernuak eraikitzen du, etxe fisikoa eta instalakuntzak eta beste. Oso garrantzitsua da, non dagoen kokatua orube hori, ezta? Are gehiago Nafarroan, azken 20 urte hauetan izan ditugun eraldaketa urbanistiko izugarriekin. Zer gertatzen da, askotan, orube horiek ez daude bakarrik kanpo, oso kanpo, baizik eta gainera ere, oruberen barruan, aukeratzerakoan nola edifizioa eraikitzen da baita ere, isolatua oruberen erdian, eta ez kaleari begira, edota plazari begira, egon daitezken erakuntzei begira. Orduan, gero eta garbiago, eta hemen hori da gertu dena, eredu bateruntze jotzen badugu, garbi dagoena da, eredu horrek txertatu behar duela eskola, gainerako
kultur eta osasun zerbitzu bezala, hirian bertan, alik eta modurik trinkoenean. Hau da, modu amablean batetik bestera, joteko moduan, transizio baita ere oso esango nuke garbiak egiteko moduan, oinezkoengan pentsatuz eta ez bestelako mugikortasunean, horrek esan edo beti ere, esango nuke espazio esanguratsuenak eta zentralenak hartu behar dituela beti eskolak jakina. Jardunaldiak hasi baino lehen elkarrizketa izan genuenean, espazioaren garrantziari buruz hitz egin genuen, eta gegin eta gero ze ekarpenak eman ziren hori jardunaldietan, nork hartu zuen parte eta ze ekarpenak egin zituzten? Ekarpenak beti antolatzen ditugun moduan gure jardunaldietan izan ziren batetik, esango nuke akademikoak, hori izan genituen hiru hitzaldi nagusi, hiru horiek oso lehen aipatu ditugun ardatzen araberakoak izan ziren, Eike Freirek garatu zuen bereziki natura eta eskolaren artean gaur egun dagoen bereizketa eta nola naturalizatu egin behar dugun eskola eta bere testuinguru osoa, hor esperientzia asko gainera gure ondorengo aurkezpenetan erakutsi genituen. Bigarren egun batean Klara Eslabak bereziki eskarmentu handia duelako horretan arkitekturaren inguruan hausnarketa egin zuen, berak protagonismoa handia izan du, ez bakarrik Nafarroan, baita ere beste hainbat lurraldeetan arkitekta moduan hainbat proiektutan, hezkuntzarekin lotu edo den proiektutan, eta interesgarriena, ze hau ere nik uste dute jardunaldien beste helburu bat izan zen, planteatu zen lehenengo aldiz Nafarroan, Nafarro gobernuak udalekin batera antolatzen dituen etxe berriak edo ikastetxe berriak egiteko pliegoetan prozeso berriak, parte hartzaileak, oso horizontalak eta jardunaldi batean atera diren hainbat eta hainbat ezaugarri kontutan hartzeko bidean jarri direnak eta hor nik uste dut ere oso interesgarria. Eta hirugarrenez, prozeso parte hartzaileak izan dira oso eztabaidatsu eta oso mamitsu aztertu direnak hirugarren egunean Ula Iruretagoiena eta Janiride Andresekin, biek ere prozeso hauetan parte hartze zabal eduki dute orain arte, eta erakutsi ziguten hain zuzen ere hezkuntza komunitate osoak parte hartu behar duela edo zen eraldaketa prozesuan. Eta horrek esan nahi du ikasleek ere parte hartu behar dutela. Hau beti da astu egiten zaiguna, bat eta bakarrik helduok dugula hitza, eta helduok dugula hor jakintza zera esateriko eta beraik planteatu zigutena eta esperientzi zenbait ere ikusi genituenak izan ziren hain zuzen ere horren gandik abiatzen diren horiek, ezta. Orduan, hor nik esango nuke ondoriozko ateratzeko material ederra sortu egin dela jardunaldietan. Eta parte hartze hori lortzeko espazioa ezinbestekoa da? Bai, kontua da... Edo garrantzitsua. Bai, errealitate asko berrinterpretatu behar ditugula. Zan nahi dute jardunaldietan, agian batek pentsa zezaken gure posizioa zela besterik gabe. Gaur egun diren ikastetxeak eta ez direla gai, ez dutela balio, gaur eguneko metodologia aktibo, berritzaile eta kolaboratiboentzat, eta agian batek pentsatuko luke hori bazterrean utzi, ez dakit nola, eta sortu egin behar zirela ikastetxe berriak. Hori ezin da inondik inora ere planteatu. Adibidez, jardunaldietan aipatzen zen, gure ondondoan jaia dago Iruña San Francisco eskola, 1905an bukatu zuen Arteaga arkitekto handiak, horrek esan edo, 113 urte daramazkala hor, eta hain beteranoak ez dira normalean ikastetxeak Nafarroan, ez da, baina ikastetxe asko dituzte 50, 60 urte edo gehiago. Orduan kontua da, berrasmatu behar ditugula, zer egin espazioiekin, aztertu behar dugu, zer den egin nahi duguna, ze hezkuntza komunitatearekin nahi dugu, ze toki uzten diogun kulturari, hezkuntzari, baina baita ere elkarbizitzari, hori guztia aztertu behar dugu, ze gaur egun, adibidez, ez dakit, orain arte oso normaltzat hartzen ditugun eskola patioak, futbol porteriak eta futbolaren hegemonia erabatekoarekin gaur egun gizarteak ez dugu onartzen neurri handi batean. Horre garbi dago, diskriminatzen dituela, populazio sektore oso handiak. Futbolarekin, modu horretan identifikatzen ez diren guztiekin, eta ukatzen dituela edo baldintzatzen dituela bestelako aukerak. Beraz hor,
Nahita jokatu behar dugu, salbuespenak salbu, noski, beti bezala, baina ikastetxeak dagoeneko ditugula. Orduan pentsatu behar duguna da ikastetxeetan zer egin daiteken, batzuetan kosto minimo batekin, beste batzuetan auzolanaren bidez hainbat proiektu garatzen ari diren bezala aurrera eramaten, eta gian beste kasu batzuetan ere, zergatik ez baitere obrak egiten, ezta? Eta soberan ditugun elementuak entzen, edo bestelako mugak eta beste antolatzen. Orduan, esan dute, errealitatea den bezala, beti ikastetxe bakoitzak aztertu beharko luke hor, gainerako gehietan bezala, zer den eroso egiten zaiona, zer den oztopo bihurtzen diona espazio hortatik, eta nola egin daiteke hor prozeso eraldatzaile, beste alde batetik gainera etengabea dena, esan dut, behin hasita bukatzen dena. Eta oraintxe bertan, ba aldago Nafarroan eredugarria den ikastetxeren bat edo... Arkitektonikoki, adibide bikainak ditugu. Adibidez, Berrizarreko Haurreskola, bikaina da, eredugarria da, zalantzarik gabe. Edo Iruñan bertan baita ere, zer dakit nik, Printzearen Arreziaren Haurreskola, zera Milagrosan dagoena, bikaina dira, eta ez dira bakarrak. Baina kuriosoa da, eraikuntzarik interesgarrienak Nafarroan aurkitzen ditugu 0-3an. Hau da, udalek hartu dute hor neurri handi batean protagonismo bikain bat, eta albideratu dituzte oso edifizio bikainak. Gaur egun, ez bakarrik Nafarroan, oso ezagunak direnak hemendikan kanpo ere bai. Arazo gehiago izan ditugu, zalantzarik gabe, derrigorrezko irakaskuntzan, esango nuke, aurren eta bigarren hezkuntzan. Zergatik, orain arte egon den jokaera izan delako jokaera tradizional bat. Esan dute, lehen esaten genuen bezala, udalak orubeak eskaini, hezkuntza departamentuak kasu honetan horretarako gaitasuna duelako proiektua enkargatu, baina oso kaso gutxitan egon da hor proiektu egin aurretik elkarrizketa bat, mai zabal bat, gainerako hezkuntza eragileekin moldatzeko edifizioa, esan dute orokorrak diren baldintzak errespetatu, baina garbi dago modu askotan egin daiteke edifizio bat. Eta hori orain arte ez da gertatu, eta ez da kasualidadea, esan dute oso fenomeno orokorra da. Gaur egun gerota gehiago, edifizio berriak egiterakoan ez bakarrik ikastetxeak, esango nuke oro har kontutan hartzen dira, nortzu izanen dira hor, ez dakit, ze bizitzarekiko ikuspuntua duten, ze adinak, ze zaugarriak, ze bizitzeko joerak, eta gauza berakin behar ikastetxekin. Hori da, nik uste dut orain, legealdi honetan egin den aldaketa eta oso esanguratsua, zen hor baditugu dagoeneko berriak izango diren ikastetxe batzuen pliegoak, kasu batzuetan ja arkitektuen esku daudenak, guztiz berritzaileak. Eta hori nik uste dut oso berri interesgarria da, ze hasiko dira sortzen bestelako ikastetxeak berriak egiten direnean edo eta moldaketak egiten direnean. Hori da Arbizuren kasua, ja bidean dagoena, Laizter baitere erabakiko da Abarzuzaren kasuan, eta badira beste zenbait horre bide zoragarri horren atzetik. Eta adibidez Berriozar aipatu duzunean, zein da bere berezitasuna? Zergaitik da bikaina? Nik esango nuke bikaina dela beste hainbat haurreskola bezala. Beharrezkoak diren muga horiek esango nuke oso porosoak direlako, ezta? Ikastetxe batean, orain arte beti joera zen, eta baitere 0-3ko ikastetxeak egiterakoan unitateka egiteko, ezta? Hainbat unitatea beti izan da ikasgela, eta hainbat ikasgela sortu, garbi dago ikasgela horiek konektatzeko egon den joera funtzionala izan da pasabideak egin beharko ditugu, irten eta ateratzeko, egon behar da zerbitzuetarako gune bat, administrazio, bulego eta bestelakoak, eta gero patio bat zementatua. Hori izan da logika eremu guztietan, bai? Esan dut ez bakarri derrigorrezko irakaskuntzan, neurrendi batean baitere 0-3an. Zer dute diferente eraikuntza hauek? Lehenik eta behin egin aurretik, hezkuntza komunitatearekin oso partekatuak izan direla. Eta oso garrantzitsua da. Hau da, hor egon dira, hasi aurretik, eta hori izan da kasu askotan, udal batzuk erabaki hori hartzerakoan izan duten
ezaugarri bikain hori, burutu zaio oso evidentea dena, hezkuntzan arituko diren horiekin hitz egitea, alden neurrian familiekin hitz egitea, adituekin aritzea, eta horrek ja beste dimensio bat ematen dio proiektua. Eta horrek esan nahi du, edifizio horrek jokatzen duen papera ez dela bakarria aur batzuk aterpetzeko, baizik eta hezkuntza komunitate oso batek hor baduela toki atsegin bat, ez bakarrik aurren zeregin horiek, funtsezkoak diren horiek atenditzeko, baizik eta hezkuntza komunitate osoak hor baduela nolabait parte hartzeko tokia. Hor adibidez, ez kaso guztietan, baina garbi dagoena da, isolamendura eramaten dituzten horma itxi horiek neurri handi askotan kentzen direla, espazio komun gero eta handiagoak zabaltzen direla, adin ezberdinetako harremanak ere ahalbideratzeko propio diseinatzen dira espazio guztiak, zerbitzuak diren horiek ere bai binkulatzen dira gehiago ikastetxearekin, demagun jantokia eta jantokiaren lana horrekin. Neurri asko har daitezke hor, nolabait hezkuntza berari eta edifizio berari komunidade zentzu emateko. Eta azken finean hori da, nik uste, sortu behar dugun, ez da, komunidadeak. Komunidade alik eta harmonikoenak, alik eta anitzenak, adinetan eta gainerako ezaugarrietan, orduan askotan edifizioak laguntzen du, zalantzarek, eta beste batzuetan aldiz oztopatzen du, hor dago gure lana, ez da, bilatzea zer. Azkenean parte hartzea sustatzea guztiz, ez bakarrik adibidez lehen futbolarena aipatu duzunean, guztiak kontutan ez hartzea, ez nabarmentzea adibidez bakarrik kirol bat, edo hori da, guztiok hartzea. Hori da. Kurioso da zen, adibidez, parte hartze prozesuetan adituak aipatu ditugun bi arkitektoek esaten zuten adibidez, parte hartze prozeso bat modu egokian kudeatzen bada, harrigarria dela aurrek ze heldutasun maila erakusten duten. Eta hainbat adibide jartzen ziguten, badirudi aurren eskuetan utzita iritzia eta esan, tira, hau dugu, zemento plaka izugarri bat, hau da gure patioa. Zer nahiko zenukete patio honetan. Eta kuriosoa da, ez bakarri prozeso batean, prozeso askotan, beraik parte hartu dutelako, iaia kasu guztietan eskatzen duten lehenengoa da harrigarria, ura, iturriak nahi dituzte. Eta batek esango luke, logikoagoa ezin da, ezta? Esan nahi dut, batetik fisiologikoki ura edatea, ezinbestekoa dugulako, baina gero baita ere oso esango nuke oso materia fantastikoa delako, jolasteko, zirikatzeko, ondo pasatzeko, freskatzeko, ulertzen. Gauza simplea, bigarren gauza, kasu gehienetan baita ere, eskatzen zuten esertzeko tokiak. Bai? Berdin, esertoki batzuk, edo eta ez dakit, koska altutxo bat, hor bertan lagunekin aritzeko, edo otarteko ajateko, edo kromotan aritzeko. Jolasteko. Hori da, esan edute, beti askotan aurriritzi asko ditugu helduok aurrekiko, beti nolabaiteko halako begirada bat, oso mesfidatia egiten dugu aurrekiko, baina garbi dago aurrek, noski, eskubidea dutela hitz egiteko, baina oso fundamentuzko proposamenak egiten dituztela aukera ematen zaien neurrian, hori da, azken finean oratzean dagoena, ez da. Zango genuke, hezkuntza komunitateak asko aurreratu behar du, baita ere, zango nuke, demokraziaren ikuspuntu batetik, eta demokraziaren zentzu sakonean guztio konsideratu behar ditugu besteak pertsona osoak. Eta aurrak, beraien ezaugarriekin gu bezala, gureak ditugulako, badute noski zer esaterik, zen beraiek ordu asko ematen dituzte espazioietan, eta esperientzi pertsonal pilo bat dituzte. Eta horiek baliatuz esaten digute, iturriak nahi ditugu, edo eseri nahi dugu lagunekin nonbaiten goxo, edo itzalpe bat nahi dugu, zer dakit nik. Orduan, hori da, hortaz ari gara, ez bestelako, ez dakit nik, imagina ezinak eta fantastikoak diren. Gauza simpleak azkenean. Hori da, bai. Eta jardunaldien parte hartzeari dagokionez, zenbat jende asko gerturatu alzen? Bai, guk beti badugu tamaina magiko bat, eta da Nafarroko
museoaren areto nagusiek duen tamaina, eta ez dugu saltorik eman nahi, ez dugu, ez dakit, jende gehiagorekin diote, zuzenak diren emanaldietan edo saioetan egin nahi, oso neurri egokia delako prozesu guztietarako. Orduan, bueno, aurreko urteetan gertatu zitzaigun bezala, izen ematen hasi orduko, bete egin zen dena, guk dituen 80 toki irakasle, arkitekto, soziologo, guraso eta interesatuentzat bete egin ziren segituan eta horrekin aritu gara. Eta oraingo fasearekin ere prozesu horretan ari gara, lehen aipatu dugu baita ere 10 esperientzia bizitatzeko aukera izango ditugu apirilako hainbat asteazkenetan, eta izen emateko zabaldu genuen epea Eskola Kontseiluaren webgunearen bidez, eta egitariko toki batzuetan taldeak bete egin dira, zen jarri nahi izan genuen gehiegizko edo gehienezko taldearen tamaina, ez egiteko alako bizitaldi, masiboak, eta dagoeneko egitariko batzuk ere, beteak ditugu, honek esan nahi du, jendeak interes handia duela. Eta bereziki bertan ezagutu nahi ditu jardunaldietan aurkezpen bidez egin diren azalpen horiek, ez da. Eta bizitatuko diren leku horiek, orain proiektuan birmoldatzen ari diren espazioak aldira edo... Hori da. Bai, guztia dira, halako prozesuan, esango nuke ja ibilbide bat eginda diren ikastetxeak. Eta era guztietako esperientziak ikusteko aukera izango dute parte hartzen dutenek. Esan nahi dut, barruko ikastetxearen zirkulazio azterketa eta eraldaketak egiteko egin diren hainbat proposamen ezagutuko dira. Adibidez, zer egin ikastetxe batean dauden pasabideekin edo sarrera antzuekin edo eskailerekin, bai? Garbi dago hor, bestelako aukera asko daudela, eta ikusiko dira halako batzuk, erakutsiko dizkiete pertsona interesatuei. Beste kasu batzuetan izango dira jolas patioak, guztien oinarria izan da zemento pista eta futbito pistak, eta hor gero eta ikastetxe gehiagotan eraldatze prozesuetan ari dira, batzu poliki-poliki, beste batzuk oso modu, bete-betean hartu dutenak, horiek ere bizitatuko dira, eta gero baita ere, hor badira hainbat esperientzi Nafarroan, hiria eta haurtzaroa nolabait lotu nahi izan dutenak, hau halako prozesuak nahiko tradizio badute Nafarroan, egia esan da azken urte hauetan nahiko lotan izan dira, baina berriro berpiztu egin dira. Eta egitariko bat, jardunaldietan ekarri eta aurkeztu zuten, eta orain ikusterik egongo da bertan izango da Zizur Nagusikoa. Zizur Nagusian, hor udala diren eskola guztiak, hainbat elkarte eta eragilek, daramazkite hor zenbait urte, hori eztabaidatzen, bide seguruak planteatzen, aurren mugikortasuna eta gehiago noski bermatzeko. Eta egia esan da, Nafarroan badira halako esperientzia oso interesgarriak, baita ere Faltzesen, orain berriro Tuteran berpiztuko da gaia, zen zegoen pixka bat horre apal azken urte hauetan, baina honekin esan nahi dudana da, tamaina txiki eta handiko udalerrietan badagoela baita ere eztabaidarako gogoa, grina eta ilusioa baita ere. Bilatu Bilatuertan ere bai, oso parke interesgarria antolatzen ari dira, oso prozeso polita egin dute baita ere, aurrekin oso modu sakonean landuz, eta oso parke ezoikoa egin dute. Esango nuke oso parke ez dena, bai? Hau da, gero eta gehiago imaginatzen dugu, ez dakit, zerbitzu bat dela aur parke txiki horiek, itxiak, plazetan eta inbeste ez bakarrik hirian, baiz herri txikietan ere ikusten ditugunak, eta gero eta, eztabaidagarriagoa da eredu hori, ematen du, halako parke itxiak sortzen ditugunean, nolabait mezu kontrajarriak bidaltzen dizkiegula aurrei, ez da ematen du bakarrik hor egon daitezkela, gainerako espazioak, hiriaren edo herriaren espazioak ez direla beraienak, gutxienez beraienak bakarrik ibiltzeko, eta hemen ere kezka handia dago, eta gero eta gehiago proiektuak ez dira parke itxiak egitera, baizik eta nolabait hiria berreskuratzera, hiria edo bere ingurua berreskuratzera, ez bakarrik aurrentzat, zen garbi dagoena da, aurrentzat egokia dena, baitere gainerako guztiontzat egokiagoa dela. Hau da, zaharrentzat
edo eta berdin da, gizon emakume adin diferenteko entzat eta beste. Eta Zizurren adibidez dagoena da patio ireki bat, ez? Baita ere, Saniotorre proiektu diferenteak bi proiektu diferente eta lotuak daude. Batetik, Zizur nagusian ikastetxe publikoek konpartitzen dute iaia eremu oso zabal bat, orduan, Zizur nagusiek duen egitura urbanistikoarengatik hor badago, izango nuke, nagusia den ardatz bat nahiko, irisgarritasunari begiratuz nahiko egokia dena oinez joateko edo txerrendulez joateko, eta orduan hor landu dute mapa bat oso interesgarria nolabait aurren autonomia bultzatu nahian. Zen hemen kalitatea izan behar da beti aurrek modu autonomoan iritik dijoaztela batetik bestera. Noski horrek ez esan nahi gurasoekin edo helduekin ez dutela joaterik, ez da kontua hori, baizik eta ez direla egon behar inorren menpe lagunekin edo eta eskolara joateko, edo ikastolara joateko edo beste. Orduan hori da proiektuaren zatia, eta gero baita ere, konpartitzen duten patio horretan, oso patio, orain arte zango nuke konbentzionala gogorra den horietariko bat, gure eskoletan dagoen jaia kasu guztietan bezalakoa, hori moldatzen ari dira, poliki-poliki, faseka urtero, eta hor baita ere parte hartzen dute, ez bakarrik eskolako guraso, ikasle eta gainerako hainbat eragile udalan, baizik eta baita ere, lanbide heziketan lanean ari diren hainbat instituzio eta eraldatzen ari dira patio hori, eta gero eta topagune espazio gehiago da, eta nolabait bazterrean ja aspaldi utzi zuen solar hutsa eta fineko inospitua zen gure ez da. Orduan adibide hori interesgarriak eta jardunaldiak egin eta gero zer egiten da? Guzti hau bildu egiten da, informazio hau, eta oraindik ikertzen ari zarete gehiago. Hori da. Beti jardunaldiak egin ondoren, bi formato nagusitan aditzera ematen dugu egindakoa, batetik guk badugu aldizkari digital bat, gure webgunean beti zintzilika dagoena eta zabaltzen duguna ikastetxe eta irakaslengan, idea izena daukana, eta horra joango dira jardunaldi hauetan irakurri edo aurkeztu diren esperientzi guztiak. Horra doaz, eta batzu gehiago ere bai, jende gehiago ere nahi izan du horre konpartitu beraien kezkak edo beraien proiektuak. Eta ondoren, nik esango nuke ekaina ingururako edo ekaina hasierarako paperean aterako dugu gure urrengo alea, Eskola Kontseiluko bildumaren urrengo alea, eta izango da zuzen ere txosten nagusiak, hor sartuko ditugu guztiak, eta baita ere argitalpen horrek edapen oso handia du, ez bakarrik ikastetxe, Nafarroko ikastetxe guztietara iritsiko da jakina, eta baita ere, erakunde akademiko askotara bidaltzen dugu, unibertsitate, bestelako kontseilu, eta orduan, hori hartzen dut izango du, eta gure nahia da besterik gabe, eztabaida honekin, astea ez askotxo izango litzatik hori esatea hasita dagoelako, ez da, baina hor beste bultzatxo bat ematea eta hemendikan aurrera ikusiko dugu, seguro proiektu interesgarri asko ere etorriko direla guregana. Bai, eta hori ez ahaztea, zer lehen aipatu duzu azkenengo urte hauetan etenduta egon dela gaia, ez? Bai. Nik uste dute gaur egun oso, hezkuntza munduan badira gai klasiko batzuk, etengabe hor agertu desagertu egiten direnak, ez da zer dakit nik ebaluazioa demagun ez da, hau klasikoa da. Baina bestelako batzuk, ez dute izaera hori, eta hau da horietariko bat, esan dute, hau gai honek zeukan apenas garapenik edo esperientzi nahikori gurean, orain dela zer dakit nik, 5 urte arte edo oso gauza gutxi ziren eginak, diote Iruñarrian adibidez ezagutzekotan bere inpaktua izan zuelako, Hegoalde ikastolako patio izan zen hortan aitzindaria, orain dela 10 urte, baina hor geratu zen isolatua, ez da, arrazoi askorengatik. Eta orain zorionez, era guztietako proposamenak datoz, eta gainera eragile askoren eskutatik datoz. Ez dira hemen irakasleak lehen mailako protagonistak, kasu askotan dira familiak, edo kasu askotan dira udalerrietan diren zinegotzi edo alkateek ikusten dutelako horrek behar duela mugimendu bat, ez da? Orduan,
bueno, honek bestelako itxura ematen dio, eta nortasun handiagoa jakina. Ea nola di joan, eta bitartean eremu digitalean kontsultatu dezakegu aldizkaria, ez? Hori da, hori izango da zuentzako, biztan. Mila esker Aitor, eta hurrengora arte. Mila esker zuei.